Egunon guztioi, eta bagoaz aurrera gure jardunaldietan, eta gaurko elkarrizketari ekin behar diogu. Aurrekoan instituzioek Euskal Herri osoko, behar dira, Euskal Herriko instituzioek mainguruan parte hartu dute, eta ezagutzen unibertsalizazioan, heldu euskalduntzea, ze funtzio hartzen duen, aspesteaz gain, beraien politiketan, hori nola dagoen txertatuta azaldu digute. Oain, eta kasu honetan, kontseilua antolatzaileetako bat dela kontuan harturik, zalantzai gabe gizarte ekimeneko euskaltegiek ere haien tokia izan behar zutela iruditzen zitzaigun, ezta? Eta, programan ikusi duzue, zein hiru partaide dakagun gaur elkarrizketa honetan, batetik Jose Raulano, ikako ordezkaria, bestetik Alizia Iribarren Andueza, ekako koordinatzaile nagusia, eta bestetik Isidro Joldi Iturbide Urrats euskaltegiko zuzendaria. Egia da, beraien artean euskaltegi mota desberdinetakoak, Euskal Herri mailakoak, lurraldetakoak, herrikoak. Egia da, eta hori behiek ere, esan zidaten, botanienean galdera, alegia, ze galdera horrek ustare geneukan elkarrizketa honetarako, esan zidatena behar zenbat ordu edo zenbat egun izango genuen horretaz ez egiteko. Galdera zan, zein bide egin behar da helduen euskalduntzaren sektorean hurrengo urteetan? Eta, esan bezala, beraien lehenengo erantzuna izan, zenbat eguneko jardunaldi izango da. Orduan, horri bili ginen, aber nola bideratu hau, eta azkenean, erabaki genuen 5 galdera egitea. 5 galdera simple, iruditzen zitzaigulako, bagian 5 galdera horiei erantzunez, lortuko genuela, gutxienez, partekatzea guztiekin, zein diren etorkizuneko erronkak helduen euskalduntzaren sektorean. Eta bai, parkatuko zu lizentzia, baina sektore batez ari garelako, eta kasu honetan ere, kontseiluaren ikuspegitik, euskal normalizazioan estrategikoa den sektorea. Galdera horiek zeintzu dira, nondik, zer, non, nora eta nola. Alegia, az gaitezen egindako bidetik, baina amai dezagun, ez bakarrik nora iritzi behar dugun, baizik eta nola iritziko garen, edo nola iritzi beharko genuken helmuga horretara. Hala ere, ez da nik zuzenean parte hartzeko maingurua edo elkarrizketa, nik hitza ematekoa da, hortaz ekin diezaiogun lanari. Talen galdera esan bezala nondik zan, eta galdera hau ibilbide luzeagoa duten erakundetako ordezkaria egin nahi di, eta Alizia eta Joserrari. Nondik dator helduen euskalduntzaren mugimendua? Unon. Labur-labur azaltzea horren historia luzea ez da erraza, baina lehen da biziko ezaugarrian ikuste ez, herri mugimendua dela helduen euskalduntza alfabetatzea, hau da. Herrikideak alfabetatu da euskaldundu nahi zituztenek abian jarritako mugimendua da gurea. Nik uste hori komeni dela gogoratzea, noizean behin behintzat, gero, helduen euskalduntza alfabetatzean erabiltzen den, hizkera askotan ere, ez da gizien baterainoko egokia izaten den, pribatu zare publiko, aurreko elkarrizketan ere entzun ditugu horrelakoak, eta nik uste, herria sortutako mugimentua dela, irabazi asmorik gabea, eta gainera, denbora tarte luze xamarrean, herri ekimeneko euskaltegiak izan ziren, aukera bakarra euskara ikasteko. Nafarroa garaiko adibidea hartuta, 1972-1973 ikasturtean sortu zen lehendabiziko euskaltegia, gau eskola egitura gainditu zuena, nolabait esatearren, hartu kampion euskaltegia, eta 1978 arte, etzen eskaintza publiko ditzen duten hori izan Bilboko hizkuntza eskolaren atal bat. Hasi zen eskola ematen, 1979an hasi zen gobernua irakasleak euskalduntzeko ikastaroak eskaintzen, eta gerora etorri ziren, funtzionarioen euskaltegia, Miluze, eta bar, ez. Zara dut, historia, egoki kokatzea importantea iruditzen zaik gero, aurrera begirako planteamentuak egiteko garaian. Bigarren ideian nik uste zea dela, hasieratik beretik nik esango nuke, horren zaharra ere naiz, baina nik uste bigarren mailako jarduera osagarritzat, hartu izan zutela instituzioek,
onenera jota. Izan ere, azken 50 urte hauetan, erabili izan den herri euskalduntzeko edo herri euskalduntzeko edo euskara sustatzeko erabili izan den eredua, ereduak ardaz garbia izan du, umeak euskaraz eskolatzea, alegia, euskarazko hezkuntza arautua, eta horren osagarritzat jo izan da, onenera jota, helduen euskalduntza alfabetatzea. Egia da, eredu horren argilunak gero eta ageriagokoak direla, eta gero eta gehiago garela, horrez zer eman dezaken argi ikusten dugunak, eta nik uste alde horretatik momentu egokia dela horren inguruan hausnarketa egiteko, eta hitzez behintzat nolabaiteko estrategikotasuna aitortu izan zaiola helduen euskalduntza alfabetatzeari azken aldi honetan. Hitzez diot, gero, aitortza horrek ez duelako izan, erabaki politikoak hartzeko garaian guk nahi besteko isla, behinipe. Eta nik uste, beste batzuek beti aitortu izan digute estrategikotasuna, hau da, euskara desagertuko baliz postuko lirateken horiek, Nafarroan batez ere, oso estrategikotza jo izan dute helduen euskalduntza alfabetatzea, eta neurri politikoak hartzeko garaian kontuan izan gaituzte. Ez da, nik uste desbidatu naizela, baina Alicia lagundu favorez. Joserak esan duen bezala, hasiera horietan marginalki hartua izan zen sektorea, edo helduen euskalduntza alfabetatzea bera eta mugimendua bera, eta ez zitzaion garrantzirik eman, urte asko pasatu behar izan dira zeharlerrotasun hori aitortzeko, aitortzea hori nahiko genukena ez bada ere, baina urte batzuen poderioz edo, hasierako marginaltasun horretatik pasatu gara aitortuagoak izatera edo. Askotan pentsatu da, belaunaldi berriak euskalduntzea nahikoa zela herri hau euskalduntzeko eta ezagutzaren unibertsalizazioa lortuko zela horrekin, belaunaldi berriak euskaldunduz, baina urtek ere erakutsi dute hori ez dela nahikoa izan, eta helduen euskalduntzeak ere baduela bere garrantzia eta estrategikoa dela herri honen euskalduntzean. Eta euskalduntze eredu bati erantzuten jarri da helduen euskalduntze alfabetatzeak, gure sektoreak berak, eta osagarri izatetik, beste maila batera pasatzen, saiatzen gara behintzat. Nik uste igual hori da, apurate tiratzeko. Hori da, ipatu guztue, hori, marginaltasun horretatik, osagarritasun horretatik, nolabaiteko aitortza, nondik, garrantzia iruditzen zitzaigun guri ere, nondik hori azimarratzea, ezta? Azkenean behar batetik sortu zala, gero, zibilbide bat egin du, baina gau, zer, Isidro, nondik baina zer zarete, oso itxusi gatzen zaite, zer zarete, baina zer da helduen euskalduntzea? Zain dute, hitz egin dugu ja, estrategikotasunaz, hitz egin dugu sektore hitza, baina zer da helduen euskalduntza? Ze suposatzen du helduen euskalduntza? Ze funtzio betetzen du helduen euskalduntzeak unibertsalizazioan, eta nola ez, jardunaldi hauetan unibertsalizazioa jarri dugu normalizazioaren ardatz, zer zarete? Zer egunon guztioi, zer garen esatea simplea bezain zabala izan daiteke, ez? Gure eginkizuna da, 16 urtetik gorako herritarrak euskalduntzea. Simplea da, erreza da, baina denok ulertzen dugu berehala, horrek gizartearen oso eremu zabala hartzen duela bere baitan, ez? Eremu zabala eta gainera alor askotakoa, ez? Nahi dute gure euskaltegietan, gure barnetegietan, autoikaskuntza zentroetan euskalduntzen ditugun pertsonek, beraien ezagutza hori garatuko dute gero gizartearen eta bizitzaren alor asko eta ezberdinetan. Adibidez, guzti ikasle dauzkagu, zeintzu dira euskaltegiok, barnetegiok eta euskalduntzen ditugun pertsonak. Asko guraso dira. Guraso horiek gero
euskaltegietan, gure zentrotan ikasitako euskera, garatu ahal izango dute familian, familia giroan eta familia transmisioan ere jokatu dezakete paper garrantzitsu bat. Beste asko dira langileak, eta persona horiek langile bezala lan eremuan, alor sozioekonomikoan ere garatu dezakete ezagutza hori. Ari gara ezagutza, baina gero horren erabilera ere kontuan hartu behar dugu, zertarako ikasten dute euskera gure ikasleek. Beste asko dira administrazioetako langileak, administrazioko publikoetako langileek euskara ikasiko dute, ikasten dute gure zentroetan, hortaz gu arduratzen gara, gu gea bakarrak, hori egiten dugunok, euskaltegiok, esan nahi du, eta hor gure funtzioa bikoitza da. Alde batetik, persona horiek, administrazioko langile horiek euskaldunduz, egiten dena da, administrazioak bermatu behar duen hizkuntza eskubideak ere bermatzen laguntzen dugu. Eta bestetik, betetzen dugu administrazioak helburu duen inkizun bat. Administrazioen helburua da hori bermatzea eta gu gara hori gauzatzen dugunok. Beste asko dira dendariak, ostalariak, etorkinak. Azken finean gure ikasleak gizartearen eremu guztietan daude eta eremu horietan guztietan garatzen dute euskaltegietan, barnetegietan, autoikaskuntza zentroetan ikasitako euskara. Lehen esan da, atzo eta gaurko jardunaldietan, 3 iturri nagusi daudela, direla hori euskararen unibertsalizazioan emaria ematen dutenak, hezkuntza sistema, transmisio sistema, familia bidezko transmisioa edo transmisioaren garrantzia aipatu da, eta gero helduen euskalduntzea. Guri, gustatuko ditzeuke aipatzea, funtzio horretan, eta funtzioa zentzu bikoitzean erabili nahi dut hemen, ez garela bigarren mailako aktore sekundarioak funtzio horretan, protagonistak garela. Denak, batak bestearen beharra du. Guk osatzen dugun eginkizuna egingo ez bagenu, euskararen unibertsalizazio prozesua hankamotz geratuko izateke, ezingo litzateke burutu. Beraz, denok gara protagonistak funtzio horretan. Ez gara bigarren mailako aktoreak. Eta etortza hori, esan dugu, egin zaigu, eta eskertzekoa da jakina. Baina etortza gehienetan diskurtsoetan gauzatu da. Eta gainera hemen 3 administrazio desberdinen menpe dagoen euskara, modu desberdinean jarraitzen du aitortza hori, baina eta modu desberdinean ere garatu da aitortza hori araudietan. Hori da, jaso dugu aitortza hori, baina horrela begira gero hitz egingo dugu, aitortza hori ere beste modu batean gauzatzea nahi genuke. Bai, eta nik Isidrok esan daukarik gehitzeko, gehitzeko, osagarritzeko, Bai, ez garela ibiltzen bakarrik norbanakoak euskalduntzen, gure helburua guztiona bada Euskal Herria euskalduntzea, euskararen lurraldea euskalduntzea, bere arlo guztietan, Isidrok esan duen bezala, ez ditugu bakarrik klaseak ematen ditugu, baina horiek gero eragina dute. Eta gure eskaintza oso zabala da, eskolak ematen ditugu, mintza praktika egitasmoak hor daude, barnetegiak, administrazioan ere klaseak ematen ditugu, administrazioa euskalduntzen ibiltzen gara, normalizazio planak egiten ditugu enpresetan, eta horiek guztiek badute gero eragina esan bezala jendartean, eta jendartea euskalduntzea da gure helburua. Gu saiatzen gara euskararen normalizazio prozesuan gure aletxoa jartzen, klaseetatik harago, eta uste dut ari garela. Horretan ari gara eta gure aletxoa nabaria dela. Zer garen horri erantzuten bukatzeko edo, bestela lagunduko didaten irekideek, gure sektoreak militantziaren kontzeptua zer den oso argi du. Askotan gure lan baldintzak eta okertu behar izan ditugu, edo behintzat hobetzeko biderik ezin izan dugu eman, jendarteari ematen diogun zerbitzu hori, ikaslei matrikula ez igotzearren. Orduan,
Bueno, uste dut herri mugimendutik etorritako zera bat garela, sektore bat garela, baina herri mugimenduak duen filosofia berarekin segitzen dugula, lanean segitu behar dugulako batzuetan, beste batzuetan nahi dugulako, bai. Bai, esan nahi duzun zerbait? Bai, inolako dudarik gabe. Ez ditugu enpresa pribatuan erabiltzen diren irizpideak erabiltzen gure gestioan eta erabakiak hartzeko garaian. Hori batetik eta bestetik agian, bai, ez, Eduen Euskalduntza Alfabetazioaren eragin soziolinguistikoa azaldu duzu eta oso ongi azaldu duzu, nik uste ideia hori gehiago sakondu behar dela, ez? Eta iruditzen zaitez, nekezuka daitekela, ez? Euskaltegietan ari garenok egindako lana, bai, eta horrek duen ondorioa, bani zer dakit, euskarazko kultur produzioaren kontsumoan esate baterako. Edo euskarazko irakaskuntza ereduak zabaltzeko garaian. Badirudi hemen norabide bakarrean gertatu dela eragina, eta ez da horrela. Honetan ari gareno badakigu ederki asko, askotan, seme-alabak izan aurretik, hasten direla ikasleak euskaltegian, eta gero horrek ekartzen duela seme-alaba horiek euskarazko ereduetan matrikulatzea. Edo euskararen kontrako jarrerak neutralizatzen edo leuntzen egindako lana zenbait tokitan, eguneroko praktikaren bitartez, euskaltzaletasuna zabaltzeko lana, erabilgunetzat ere jotzen zituen, oso ongi gainera Jokinek lehen, euskaltegiak hainbat herritan, eta hori ere aipatu beharra dago. Euskaltegien parte hartzea, hainbat eta hainbat euskara talderen, komunikabideren eta zearen sorreran. Bai, nik uste, kontuan hartzeko moduko ekarria egin duela Helduen Euskalduntza Alfabetatzeak, eta horrerantzean ere egiten segitu beharko duela. Haian hori interesgarri, ez? Guztute, planteatu dituzuen horietan, haian beti egon delako, Helduen Euskalduntzean funtzioa dara, helduak euskalduntzea. Nik uste dute interesgarria dela astraketa hau egitea, zueko egin planteatzen duzuen, hortaz alatago, ez dela bakarrik hori ikuspegi akademiko batean ikasle batzuk joaten diela, euskaldundu alegia kodea ematen zaiela, hezkuntza kodea ematen zaiela, eta aurrekoan, gertatu zitzegun, kontseilluan Helduen Euskalduntzean sektorean, kide batek esaten zuen, Helduen Euskalduntzea gauza serioa da. Eta gustatu zitzaidan, zaldi hori, hain zuzen ere, planteatu dituzuen elementu hauengatik guztiengatik, ez? Ados, uste dute honek balio izan duela gehiena gerorako klabeak definitzeko, ez? Ez garela bakarrikari heldu batzuk hurbiltzen zaizkizue, zuek kodea ematen diezue, alegia tresnak beren burua edo hizkuntza hori ikasteko, ez? Honek baduela askoz ere, alegia Helduen Euskalduntzean sektoreak ezagutzen unibertsalizazioz zaratago bere ekarpena egiten duela. Orduan, ja egin dugun nondik dator zer gara, eta bain geolokalizazioa egin behar dugu, ezta? GPS-a piztu, eta non gaude? Non gaude, Isidro? Bueno, non gaude? Argi dago, sektoreak bide luzea egin du, hamarkada askotako bidea egin dugu, eta orain gaude inoiz, baina profesionalago eta inoiz baino prestatuago gizarteak dituen euskalduntze beharrei erantzuteko. Hori argi dago, beste ez bada ere 50-60 urte egin dituelako sektoreak, ez? Maila ezberdinetan eta baldintza ezberdinetan, argi dago, 3 administrazio ezberdinen menpe bizi delako euskara, baina bide luzea egin dugu. Gure urte hauetan guztietan, gure euskaltegitako lankideek denok formazio zabala jaso dugu. Lehen abeko zuendari Jokin Azkuek aipatu du, Europako hizkuntzetarako erreferentziazko marko bateratuaren aplikazioan aitzindariak izan ginela. Euskaltegiok horren aplikazioan denok, euskaltegi guztiak daukagu kurrikulu proiektua osatua. Materialgintzan ere, euskaltegi batzuk, sare batzuek lan handia egin dute, euskararen irakaskuntzarako materialgintzan. Hizkuntzen irakaskuntzarako metodologian ere, formazio zabala eta luzea jaso dugu, eta askotan, izan gara, zentzu askotan, aitzindari. Bide luzea egin dugu euskaltegiok, hortan argi dago formazioa eta hori dena bide hori egin ondoren modu honean gaudela, gizartean edozein beharri erantzuteko. Alegia gaur egun gizarteak
euskalduntzeari dagokionez, euskararen ezagutzaren zabalpenari dagokionez, behar dituen erronkei, beharrei erantzuteko moduan gaudela. Euskaltegiok jakin izan dugu egoera beharretara egokitzen, jakina. Urte guztietan, besterik gabe, argi denok, teknologia berriak sartu dira gure bizitzetan, eta horre ere, jakina, denok bezala, euskaltegiok ere jakin izan dugu egokitzen, eta deno dauzkagu teknologia berrietan oinarritutako irakaskuntza eskaintza. Prozesu horretan, euskararen normalizazio prozesuan funtsezko ekarpena egin dugu urte hauetan, eta egiteko modu egokian gaude. Horrekin, ondo dator jardunaldi hauen gaia, alegia ezagutza eta erabilera binomio horretan, argi dago ezagutzarik gabeko erabilerarik ez dagoela, argi dago aurrebaldintza ezagutza dela, eta ondo dago jardunaldi hauetan bezalaxe, noizean behin ezagutzaren beharra, hitz handiz, azpimarratzea. Ezagutzarik ez badago, nekez funtzionatu ditzakete normalizazio plangintzek edo bestelako proiektuek, ez? Adibidez, orain datorren astean abiatuko da Euskaraldia. Euskaraldiak ezinbesteko baldintza du gutxieneko ulermena, alegia ezagutza behar da horretik. Horren, argi dago administrazioek eta herri ekimenak garatzen eta abiatzen dituen ekimen eta proiektu askotan aurretiko baldintza dela ezagutza. Beraz, guk, euskaltegiok, non gaude, modu honean gaude, bide luzea egina dugu, esperientzia, eskarmentu zabala dugu, erantzuten asmatu dugu, oin hartako berriei eta erantzuteko moduan gaude horrela begira ere. Bai, nik agian gehituko nioke horri, euskaltegi, lehen euskalduntza alfabetatzeari, aitortzen zaion garrantzia, egun Euskal Herrian egiten ari diren hizkuntza politiken helburuaren araberakoa dela. Nik uste, azken batean, eta aurrera begira, nik uste, kontzeptu beharrezkoa dela, egiten ari diren hizkuntza politiken helburua zein den, definitzen. Lehen Aliziak oso ongi azaldu du, gure helburua garbi dugu zein den. Euskal Herri osoan, bizitzaren alor guztietan, hausartu guneiz gogor xamarra ezaten, baina izango dut, nagusi izatea. Gure herrian geure hizkuntzan bizia izatea, iruditzen zaitez, hori dela, eta horrek ezinbestean ze eskatzen du, ezagutzaren universalizazioa, hau da. Herritar guztiek euskaraz jakitea, eta oso ongi espaldima dakite ere, komunikazioa ez eragozteko adina jakitea guztiek. Eta iruditzen zait, ez dakit, indarren dauden hizkuntza politiken helburua hori ote den edo ez, horiek bultzatzen dituzten jakingo dute zein den helburua, baina ez zait iruditzen, edo egin dugun bidean hori izan den helburua. Batzuetan iruditzen zait, egiten diren zenbait hizkuntza politiketan, helburua dela erdaldun elebakarra ez azaldatzea edo ez astoratzea, euskararen alde hartzen diren neurriak ikusita. Hori batetik, eta bestetik, deigarri egitzeit, eta nuke hau, aurreko saioaren erantzun saio bat bihurtu nahi, baina momentu honetan, datuak eman dituzte, ikasle kopuruak eman dituzte, baina iruditzen zaitez, realitatearen benetako azterketa egiteko, beste kontzeptu batzuk erabili behar ditugula, eta nik uste, ikasle orduak, hau da, zenbat ikasle ari diren, eta zei ritmotan ari diren kontatuta, horrek emango ligukela, eta zetokitan ari diren, benetan gure jardueraren eragina zein den. Gainerakoan izan daitezke, mila ikasle gehiago Nafarroan edo 1500 ikasle gehiago ziren, orain dela iaz aurreko 4 urte lehenago baino 1500 ikasle gehiago ziren, baina zer ritmotan ari ziren. Eta horietatik zenbat ari ziren, bide telematikotik, autoikaskuntzan zenbat ari ziren, autoikaskuntza tutorizatuan, batzuetan kopurua botatzen ditugu, erabiltzen ditugu, baina eta ez dakit, datu hori ez dut, baina iruditzen zaitez, joera ez dela gorakoa, Nafarroan garbi izango nuke ez, eta horretan faktore asko daude tartean. Ados, bai, uste dute, ja, ateratzen ari dira, uste dute, etorkizunari begirako ardatzak non egon daitezkeen. Bai, interesgarri iruditu zait hori aipatu dana, benetan, sektore bezala badela, zut hori neko, urteak dira, urteetako eskarmenta duen sektorea, eta sektorea prest dagoela gaur egun, erronkei aurre egiteko. Lasaitasun osoz, uste hori badala
beste puntu oso azpimarragarria. Egia, askotan, aipatu dugu, hori, zioko bileretan ez, arazoa ez dago euskaltegietan tokirik ez dela egongo ikasleak hartzeko. Hori arazoa balitz, ez, Gaitzerri. Hala ere, bueno, esan bezala, uste dut gainera, eta Joserrak ere, bueno, aipatu du elementu interesgarri bat, azkenean dana dago lotuta hizkuntza politikarekin. Hala ere, bueno, gatozen berriro lehen esan dute, 5 galdera zirela, eta hurrengo galdera, eta bueno, ja, hurrengo 2 galderak dira muina, ezta? Bat, jarriko dugu geure burua etorkizunari begira. Nora bideratu behar du helduen euskalduntzea, Alicia? Nora edo, norantzez, igual nora eta gero norantz, baina nora? Bueno, sektorearen 2 aldarrikapen nagusiek egun bere biziko garrantzia dutela esango nuke. Orain da momentua gure ustez ezagutzaren unibertsalizazioari begirako jauzia emateko eta gure sektoreak horretan benetako ekarpena izateko edo 2 baldintza bete behar direla, iruditzen zaigu nagusiki. Batetik, doakotasuna, euskara ikastea, berezko hizkuntza ikastea, eskubide subjektiboa izanik doakoa izan behar du, ezin da erdibideko zerbait izan, doakoa erabat. Eta, bueno, alde horretatik, kontseiluak doakotasuneranzko bidean proposamena jarri zuen mahai gainean, eta horre ardatz nagusienak jasota daudela esango nuke, eta horiek jarraitu beharko literatekela. Eta bigarrenik, ezagutzaren beharraren sustapena behar dugu. Ezagutzaren beharraren sustapena administrazioen aldetik. Ezagutzaren beharrik ez badago, asko zailagoa egingo zaigu aurrera egitea. Lehen esan dugun bezala, erabilera ez da emango, ezagutzarik ez badago. Beraz, ezagutzaren behar hori sustatu behar da. Eta sustapen hori egiteko modu asko egon daitezke, modu diferenteak egon daitezke, administrazioan lan egiteko derrigorrezko baldintza bihurtu, bat, izan daiteke, eremu sozioekonomikoan urratsak eman, hizkuntzaren prestigioari garrantzia eman, eta euskarari prestigioa emango dioten eta euskararen etxiko duten politikak abian jarri behar dira, gure ustez. Euskara ikusi egin behar da, sentitu egin behar da, eta sentitu behar da euskara dela jendartea ardazten duen hizkuntza. Bestetik, sustapen, esan dudan ezagutzaren beharraren sustapena zehar lerro bihurtu beharko litzateke, markatu trabatzen ez hitz honekin, garrantzitsua bada ere trabatzen ez, zehar lerro bihurtu beharko litzateke euskararen sustapena, eta ezagutzaren beharra arautu eta sustatu beharko litzateke jendartearen eremu ezberdinetan. Baina arautu eta sustatu horrek administrazioak egin beharko luke. Administrazioak lidergo hori hartu beharko luke, sustatze eta arautze lan horretan. Eta euskararen erabileran aurrera pausoak emango baditugu, euskara jakitearen, ezagutzaren eta erabiltzearen garrantzia azpimarratuko duten kanpainak egin behar dira, eta politika sozialak bultzatu behar dituzte herri administrazio hauek. Bi ardatz nagusi horiek, bi hildo nagusi horiek azpimarratuko nituzkenik, eta Joserak. Berriz ere komeni dela gogoratzea, gure helburua hiztunak lortzea dela, ez? Hiztunak lortzea dela, bizitzaren alor guztietan, euskaraz aritzeko gauza izango diren hiztunak. Eta askotan, nik ez dakit, eta gian Nafarrotik ikusita, baina bada nola baiteko, egiazta gintza dela eta tituluak, titulitiza, nola baiteko,
desbideratzea akademizista edo deituko genukena, ez, helburuaren arabera, dudarik gabe, bai, gertatu dela iruditzen zait, eta horre gainera, ez, gero ondorio metodologikoak ere izaten dituela, eta jendearen motivazioan ere ondorioak izaten dituela, ez. Iruditzen zait, askozaz ere prozesu masiboagoa, jendetsuagoa beharko genukela, ez, zabalduagoa, bai, eta, ez, komunikazioan oinarritutako metodologia erabilita, ez, hiztuna lortzela bideratua, ez. Hori batetik. Eta bestetik iruditzen zait badela garaia behingoz, ez, sektorea, ez, eta Euskal Herri osoa nahi naiz, ez, berrantolatzeko eta ganora sustatzeko, ez, Aliziak aipatu dituen neurriak hor daude, ez, eta nik uste horiek funtsezkoa direla, ez. Eta berrantolatu, bai, optimizatu baliabideak, ez, koordinazioa hobetu, bitxia da, ez? Kurrikulunaren kontua ere bitxia da, ez? Gu izango gara munduan herri bakarra, ez dakit zenbat kurrikulun ditugunak, ez? Nafarroan geurea, zean, Ipar Euskal Herrian ez dakit sortu duten, baina sortuko dute, eta diasporan laugarrena egitea legoke gaizki, ja. Hori gure herriaren egoeraren isla ere bada alde horretatik, ez? Eta gero, ez dakit, ez? Bai, kezka metodologikoak eta hor daude dudarik gabe, bai, zer hobetua dudarik gabe badugu guk ere, baina ez iruditzen, ez? Gainerako hizkuntzak irakasten edo erabiltzen diren metodologiak gureak baino hobea direnik, edo irakaskuntza arautuarekin egingo bagenu alderaketa ere, ez? Bueno, ariketa interesgarria litzateke hori, ez? Esan nahi dut nik uste, alde horretatik metodologikoki, ez? Helduen euskalduntza alfabetatzea, punta-puntako sektorea izan dela, iruditzen zait. Geure baliabide eskasean eta material gintzan eta barretan egin den alegina, kontuan hartzeko modukoa dela, ez. Ados, bi gauzatxo, hemen adinaz, sartzen ari direlako, eta batzuk igual, interesgarria sartzeko lehenengoa, udal euskaltegiak faltan daudela, bai, hori egia da main gura antolatu getu genuenean, ez bakarrik udal euskaltegia, falta da Nafarroko gobernuko, Nafarroan administrazioa, alegia Nafarroko gobernua dauka bere euskaltegi propioa. Egia da, iruditzen zitzaigula, kasu honetan, gizarte ekimeneko euskaltegiekin egitea maingurua, nolabait beraien estrategia bateratua zegoatelago. Zalantzari gabe, eta seguramente helduen euskalduntzari buruzko jardunaldi osatuago batzuk egin beharko bagenitu, bai udal euskaltegiak, bai Nafarri dagokionez, Nafarroko gobernuko euskaltegiko kideekin ere ingo genukela. Iruditzegulako horrere, badielako beste aldarrikapen batzuk, aurrekoan ez diatera, baina txaten ere agertu dira, ez langileen egoeraz, eta bar, eta egia da, hor egia guke jardunaldietako autu bat egin behar genuela, eta kontseiguak izaten agileen bilgune izanik, banakien non egin behar genuela, ez da bezala, seguramente horrengo jardunaldi batzuetan, honetaz ez behar dugu, bai udal euskaltegien, bai Nafarroko gobernuko euskaltegiaren iritzia jasotzearen nahitaezkoa izango dela. Eta gero hemen egiten zan beste, iruzkin bat lehen aipatu delako, momentu honean gaudela gizartearen behar eretzeko, eta, barrek agertzen du desadostasuna, ez? Helduen euskalduntzea estelako izan beharko litzatekeen motorra, eta ez duela izateko trazarik. Horrekin... Nik aipatu dut momentu egokian gaudela, nire ustez. Ez dugula trazarik, ez dakit, baina agian persona hori ez da sektorearen barrukoa. Sektorean asmo, ilusio, gogo, erronka, pilo daukagu. Eta urteetan, mantendu ditugunak gordean, ezinbestean, eta ez du izango frustrazio, baina askotan gauzatu ezin izan direnak. Alegia, zeratik, oin ari gara aipatzen, ez? Gure sektoreak aitortza jasotzen hasi da, oin dela ez urte gehiegi, eta hasierak urteetan ez justu kontrakoa gertatu izan da hainbat lekutan, hainbat momentutan. Aitortza oin ari gara, gizartearen instituzioen aitortza, oin azkeneko urte, hamarkada, hauetan ari gara jasotzen eta jaso dugu. Baina gure inkizuna ez badugu beste modu batean gauzatu izan da, jabiderik ez dugulako izan, eta gainera aitortza hori, jaso dugun aitortza, ez delako gauzatu beste maila batzuetan, adibidez araudian, legedietan, guk beste estatus juridiko, edo beste modu batean kontuan hartuak izan bagina, ez soilik izartearen aurrean, baizik eta erakundeen aldetik ere, beste modu batean hartuak izan bagina,
Segurazki beste abia puntu batetik hasiko ginateke gauzak egiten, eta beste baliabide eta, bueno, beste baliabide batzuekin. Horren baitan, ilusioa, herri mugimendua, auzolana, egindako militantzia, hori izugarrizko motorra da, segurazki gizartearen sektoria askotan ez dagoena, gurean egon da, eta neurri handi batean badago, baina horrek beste zerbait behar du, ez dakit zehitzera duen, fundamentuzko edo gauza gehiago egin ahal izateko. Nik uste dut gure, oin modan dago, gure ADN-ean edo gure nortasunean dagoela gauza gehiago egin ahal izatea, eta gogo grina hori badugu. Askotan baliabide falta edo, eta ez hori materialak, legezkoak ere. Zai dut, gu batzutan muga dauzkagu egineko nituzken gauza guztiak egin ahal izateko. Ados. Honora horretan egia da, askotan, sektorean eta kontxioan, eta hor dago ez, bere garaian zuekin, eta beste gizatek imineko euskaltekien euneko 85, 80 babesarekin okrespanagoeaen, euneko babesarekin Nafarroan, genuen doakotasun asko bidean dokumentua egia da, oso izan delako ardatz, indesgarri izait aldiziak ipatu duen beste ardatz hori ez da, askotan, presente duguna, baina askotan ez duguna, edo ez dena horren beste azaltzen, eta ezagutzeko beharraren sustapen, ez da, gustatu zaite zera hori ez, termino hori azkenean lehen hasierara joan ezkero, ez aipatu zein den euskaltegien funtzioa, eskubidezkoa da, alegia euskara ikastea, eta orduan eskubide hori subjektiboa izanik doako izan beharko luke, baina gero beste txamondaren beste aldea, ez? Beharrezkoa da ezagutzeko behar hori sustatzea. Eta hori nola, zan nahi dute, hemen dakate bi elementu horiek, iruditzen zain nora oso argi geratu dela, zin ez gizartekin moeneko euskaltegi dago kienez, Euskal Herria euskaldun du hori dela azken helburua, hiztun aktiboak, aipatzu dituzue, eta horretarako doakotasuna eta ezagutzeko beharraren sustapena, baina hori nola, eta hau ditzateke guretzat, gakoa ez da, etorkizunari begirako estrategia bat finkatzeko, nola? Bueno, gure ustez, argi geratu da eta denek aitortzen digute funtzioaren estrategikotasuna, gure funtzioaren garrantzia, azimarratzen da, baina hori gure ustez jaso behar da, edo hori kontuan hartuta sektorearen zerbitzuaren egiturak eta berria egin beharko da. Gu marko berri bat beharko genuke, edo euskalduntzeak marko berri bat behar du bere funtzioa garatu ahal izateko edo garatzen jarraitzeko. Eta marko berria lehen ere, uste dut Mikel Arregik ere aipatu dela, marko berriaren kontzeptua, Nafarroan, ibilbide arautu laburragoa egin dutelako Nafarroan, autonomia erkidegoan luzeagoa izan dugu, baina nire ustez lehengo parametroetan jarraitzen dugu. Parametro, nire ustez ez dakit obsoletoak diren, baina gutxienez zaharkituetan. Marko juridiko berria behar dugula esaten dudanean, nire bizkat irudikatzen dut eta gaina, nirekin dauden solaskideek ere bat datoz horrekin, gure izaera behin-behinekotasunean oinarritu izan da, gure funtzioa osagarritasuna sorrerako urteetan, araudiaren, sorrerako urteetan, behin-behineko egoera ikusten zen gure funtzioari behin-behinekotasuna ematen zitzaion. Autonomia erkidegoaren kasuan, 83ko legea Carlos Garaikoetxeak sinatu zuen, eta hor zioen adierazpenean edo atarikoan aipatzen zuen bide luze zabal baten hasieran gaudela, eta hortan asmatu zuen bete-betean, bide luze zabala. Baina gero, zioen adierazpenean beste datu bat ematen da, eta irakurriko dut, egitasmo honek ondorio onik izan dezan, araupetutako irakaskuntzan zalantzan jarri ezinezkotzat jotzen diren egoera eta zernolako guztiak sortaraztea eta indarrean jartzea. Hoi zen helburua, 83an. Beraz, bide luze zabal bat egin nahi zen, helburu horizonte bat markatzen zen, horrekin norabidea marrazten zen, baina, iaia 40 urte pasatu dira, lege hori onartu zenetik, eta
behin-behinekotasun horretan jarritzen dugula pentsatzen dut, ez? Beste esaldi batean, aipatzen zen lege hartan, egiteratze aldian mailaz maila doango izatera jotzea eskatzen da, ez? Horan, doakotasuna ere ja aurrikusten zen, ez? Eta aurrikusten zen irakaskuntza arautuaren parametroetan funtzionatuko lukeen sektorea izatea, ez? Hori, lege honek, lege hau indarrean dago, jarraitzen du, egokizapenak izan ditu jakina, eta eguneratzeak, eta baina bere helburu, bere zioak hortxe diraute. Alegia, behin-behinekotasun hori behin-betiko bihurtzen ari da. Iaia 40 urte pasatu dira autonomia erkidegoan. Nafarroan, lehen Mikel Arregik aipatu du, marko juridiko baten beharra dugula. Aipatu du, ondo leokela marko bakarra, bateratua, adostua, euskararen lurralde guztietan izatea, ez? Hezkuntzan egin zen bezala, gizarte ekimeneko euskaltegietan etzen garatu. Hezkuntza sisteman, orain dela 40 urteko egoeratik, oraingo egoerara aldaketak egon dira, aurrera pausoak egon dira, baina gure sektorea parametro berberetan jarraitzen dugu araudiari dagokionez. Beraz, guk hor, gure ustez, molde zahar horiek astindu behar dira, aldatu behar dira, inertziak aldatu, eta hortan, pausuak eman marko juridiko berri hori lortzeko. Agian, marko juridiko hori edo izaera juridiko, estatus berri hori izanik, egin genitzake, lehen persona horrek aipatu dizkigun kontu horiek eta garatzeko tarza gutxi duguna behintzat, ez? Bai, nik uste gainera ezin dugula ahaztu, ez? Hizkuntza politika baten barruko elementua da hizkuntza helduen euskalduntza alfabetatzea. Eta kontxa nik ez dakit, nondik idatzi duen hori idatzi duena, baina tira, ez? Ez du oso atzera jo behar, ez? Bizirik irauteko gaitasuna bintzat erakutsi izan dugu zenbait tokitan. Eta eneizari Francoren diktaurako kontuak aipatzen, ez? Herri ekimeneko euskaltegia Nafarroa garaian esate baterako, ez? 2012ko udazkenetik 2015ko udazkenera arte, ez? Inolako diru laguntza, gobernuaren inolako diru laguntza publikorik gabe, ez? Segitu zuten haien lana betetzen, ez? Motorra edo zer, baina irauteko gaitasuna bai behintzat, ez? Eta nik uste hor, elementu klabea da, ez? Lehen Paulek aipatu duen, ez? Proposamen hori, ez? Doakotasunaren ingurukoa, ez? Eta doakotasuna nola ulertzen dugun haien azaltzea komeni da, ez? Doakotasunaz ari garenean, ari gara, herritarrak euskara ikasteko, ez? Ordaindu beharrik ez izateaz, nola izatearren, ez? Hau da, beste modu batera esan da. Administrazioak gure zerbitzuaren kostua oso osorik bere gain hartzeaz ari gara. Eta ez gaur egungo kondiziotan. Behin baino gehiagotan aipatu izan da, duindu beharra dagoela, duindu behar direla gure lan kondizioak, eta nik uste hori elementu funtseskoa dela. Eta horrek konponduko lukela, irakasle gabezia, ordezkoak aurkitzeko zaitasun hori eta sektorean, hemendik gutxira sortuko den egiturazko arazo larri hori, esate baterako. Nik uste hori horrela dela. Eta finantzazio horre gainera izan beharko luke diru laguntzen sistematik kanpokoa, eta hori Mikel Arregi berak aitortu du. Momentu honetan, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere, nahiz eta egonkorxiagoa izan Nafarroakoa baino, dugun finantzazio sistema ez da egokia inondik inora ere. Eta gainera, gure kasua mitan Nafarroan, eta hemen ere bai, pentsatzen dut, baina gobernuaren aldian aldiko borondate politikoaren menpe dagoen zerbait da, eta Nafarroan ez du oso atzera jo behar, bestelako hizkuntza politika garatu dituzten gobernuak aurkitzeko. Iruditzen zait, hor nolabait Euskal Herri osorako zea beharko genukela, finkoa eta iraunkorra eta blindatua. Eta gero eztabaidatuko dugu ze formula den egokien horretarako, ez? Alicia, txanda. Zuk esan bezala, Euskal Herri osoan aplikatuko den marko berri bat behar dugu. Aurreko mai inguruan, hiru administrazio ezberdinetan edo hiru administrazio ezberdinak kudeatzen dituzten pertsonak egon dira, helduen euskalduntzeari dagokion atala kudeatzen dituzten pertsonak, beraiek aipatu dituzte, uste dut Jokinek aipatu duela,
hainbat gauza bateratu egin daitezkela, adibide batzuk jarri ditu, uste dute egiaztagintza aipatu duela, euskaltegien kurrikulum bateratua, bai, tituluak emateko garaian, ez? Jorde bakarra izatea. Eskerrik asko, bai. Hori da, hainbat adibide jarri ditu, nik uste adibide zailatz horietatik haratago, marko berri osoa aplikatu beharko litzatekela Euskal Herri osoan, eta marko bateratua izan beharko litzatekela. Itun hori dugu, tresna bat da, eta tresna hori baliatu beharko lukete olakoak egiteko gure kasuan, marko berri bat eratu bat adosteko eta aplikatzeko. Ideia, ez? Zain dute zaite gainera, okerespanago Jokinek aipatu du, ez? Referentzia egin dio ABSA legeari eta badago lasmoa, edo badakate lasmoa lege hori berritzeko, zaite iruditu zaite alako zer aipatu duela ez abenduari begira, edo asmoa dakatela hori, igual egia da, badaudela orain konstelazioa, badago ongi kokatuta ez, badago tresna, Alicia aipatu du, ez, badago tresna bat, hiruko ituna, badago mai gainean, zinez gizarte ekimeneko, estrategi batzuen aldetik, badago norabide bat, eta gero badago gogoa, eta horri egiteko badago erronka horri, aurre egiteko badago gaitasuna. Zain dute, igual oain izan daiteke ez, momentua nolabait helduen euskalduntzearen sektorearen estrategikotasun hori ja, aitortza zaratago nolabait hizkuntza politiketan kokatzeko, uste duze, esan daitekela? Bai, momentu egokia dudarik gabe. Nik uste hor baliabideak falta direla eta ez da gehi, ez? Eta, nolabaiteko adostasun, gutxineko adostasuna hiru administrazioen artean, ez? Nik uste urratz handia litzatekela. Euskal Herri osorako, ez? Nolabaiteko marko bateratua ezartzea, helburu bera duena, eta ja, helburu hori betetzeko epea finkatzeko gauza izango bagina, pozez txoratuta egiliko ginateke, ez dela. Iruditzen zait, momentu egokia dela horretarako, batez ere, aurretik dakargun eredu hori, euskalduntze eredu horren, frutuak ikusi ditugulako, baina baita gabeziak ere. Eta nik uste, paradigma aldaketa baterako momentua dela, hau. Inolako dudari gabe. Horretarako, bolondate politikoa behar da, eta ausardia puntu bat, ez? Eta, egia esan, ez da gehi, aipatu diren guztiak beharrezkoa dira. Beste batzuk, zeharka aipatu dira, ez? Berariazko formakuntza izatea, langintza honetan aritzeko, nizar dakit, ikerketa metodologikoa bultzatzea, baina ikerketa metodologiko horren emaitza gero, ez? Zentro guztietara helaraztea. Beste parametro batzuetan, elkarlanean, auzolanean beste parametro batzuetan hasi behar dugula iruditzen zait, benetan garrantzirik ematen baldin badiogu, ez, euskalduntza alfabetatzeari, eta benetan helburua hori baldin bada, ez, ezagutzaren unibertsalizazioa. Gure funtzioa azken finean beste modu batean ulertzea, uste ulertzen dela eta ikusten dela, baina gauzatu ahal izatea. Horregi marko juridiko berri baten beharra, esaten dugunean, argi dago, irakaskuntza arautuak soilik ezin du ezagutzara unibertsalizatu. Beste atal batzuk behar dira, eta horietako bat, eta, Jokin Azkue berak ere aipatu du, garrantzian edo volumenean, ez dakit nola, urrengoa helduen euskalduntzea da. Argi dago, funtzio hori osagarria garela, baina osagarri ez du esan nahi sekundario, bigarren mailako aktore garenik, ez? Protagonista gara, denok, eta transmisioan lan egiten dutenak, familia bidezko transmisioa edo euskararen transmisioan lan egiten duten erakundeak, atalak, horiek ere beharrezkoa dira, ez? Baina eskat denok, eta protagonismo maila berean jartzen baldin bagara, juridikoki gure funtzioa betetzen dugunean, ez gaitu uste ikusten irakaskuntzako sektore bezala, ez? Eta zer egiten dugu gure ez bada irakaskuntza, ez? Hori, militantzia, borondatez, baliabide eskasekin eginda hemen, autonomia erkidegoan, zorionez, hobeto gaude, eta egia da, zorionez ez gaudela
aldaketa politikoen ez gaila menpeko, egonkortasuna egon da finanziazioan, hori aitortu behar da, egonkortasuna, eta goranzko joera egon da azkeneko urteotan, 7 urtez utxik mugimendurik zero egon gabe, gero azkeneko urteotan, Jokin Azko esan duen bezala 20% egoera egon da, ederki, aurretik 7 urtez egin ezer gabe, baina goranzko joera egon da, eta mantendu da. Bai, baina hori autonomia erkidegoan. Hala ere, lehengo parametro horietan. Eta hori da pixka gure ustez, aldatzen zaila dena. Denok dauzkagu inertziak, eta inertziak aldatzea oso komplikatua da. Inertzia dauzka bi arrisku. Bata da, inertzia da, hori fisikan, adituek egite, hori, gorpu bat mugitzen da, eta, momentu batean geldituten da, ez bada berriro bultzatzen, ez? Perpetuum mobilik ez dago, berez gelditze da egiten du. Horan, hori da inertziaren lehenengo zen, eta bestea da, mugimenduan norabideak egin nahi baldin badira, eman behar zaio. Golpe bat, agian norabidea aldatzeko, eta agian bizkorrago abiadura ere handitzeko. Horregatik guk inertzia aldatzea esaten dugunean da, agian norabide aldaketa, beste parametro batzetan funtzionatzea, irakaskuntza arautuan bezalaxe, azken finean gure inkizuna irakaskuntza da, horrela funtzionatzea eta indar berri batekin. Hori da, esan nahi dugu inertzia aldatzearekin, ez? Uste dut hori importantea dela, baina aldi berean zaila, deno dauzkabelako ohiturak eta ohikeriak, ez? Bai, eta nik uste denen premia dagoela gainera gure sektorean, hori ere garbi utzi nahi dut, ez? Denen premia, bestelako neurria eman nahi baldin badiogu, ez? Dena gutxitxu izango dugu, ez? Eta hor, berrantolatu eta sustatu egin behar da sektorea, eta horretarako borondate politikoa behar da. Hemen jasotzen den proposamen bat, hezkuntza duen moduko sare publikoa eta kontzertazio sistema bat eratzea da bidea, lurralde osoan jakina, hori bai, kontzertazioa irabazpidaz bori gabeko euskaltegiekin. Kontzertazio sistema bat eratzea, orain berriro zuzeneko kontuak, baina kontzertazio hori irabazi asmori gabeko euskaltegiekin. Hori da, entzule batek egiten duen proposamena. Hori da, apur bate, gaipatu zuen bidea izan daitekeela, edo igual, edo osatuko zinatekete eredu berri bat proposatzera, alegia, hezkuntzakoak emandakoa, inote, entzuta egin zenez, marko berria, estrategikotasun berria, funtzio berria, agian hezkuntzakoak izan ditzakeen, ez dakit, edo hezkuntzakoak hobetzeko izan ditzakeen elementuak, edo aurreikusiko zenukete kontzertazio hori... Sektore batek funtzionatzeko behar du egituraketa bat. Egituraketa esan nahi dut, alegia, funtzionatzeko ze baliabide, ze egitura behar duen sektore batek. Irakaskuntzak ze behar du funtzionatzeko, ikastetxeak behar ditu, irakasleak, gu, helduen euskalduntzeak, ze behar duen funtzionatzeko. Behar ditugu, langileak, lektiboak eta eselektiboak, egoitzak, azpiegitura, baliabide, teknologikoak eta bestelakoak, mantenuetarako finanziazioa, inbertsioak egitura bat behar da, zerbitzu hori eman ahal izateko. Egitura hori definitzea, ez dut uste zaila denik, baukagu irakaskuntza duen erreferentzia, eta azken finean gure irakaskuntza da. Beraz, irakaskuntzaren egitura balio dezake gu beharko genuken egitura, aldeak alde, diseinatzeko. Behar duguna, bakigu zer den, gelak, langileak, baina gero horrekin batera, egiturarekin batera behar dugu egituraz finanziazio bat, egitura hori finanziatzeko, zerbitzu hori finanziatzeko, ez nahiz egitura fisikoaz ari, hain nahiz zerbitzuaren egituraz. Zerbitzu horren finanziazioa, atal batzuetan, hezkuntza arautuan, araututa dago, zesanik ez, askotan esaten zaigu baina hori da derrigorrezko irakaskuntza. Baina gero hor guk batzutan erantzuten dugu, baina euskara jakitea euskara ofizialaren lurraldeetan ere eskubidea da. Autonomia erkidegoaren kasuan, autonomia estatutuan jasota dago. Ez da derrigorrezko irakaskuntza, baina da eskubide bat herritarrena. Ez da inor behartu euskara ikastera, baina aukera eman behar zaio euskara ikasteko. Eta aukera emateak esan nahi du, ez duela ordaindu behar. Guk doakotasuna esaten dugunean, ez dugu esaten doakotasuna ezeren trukean. Ze hori ere bakigu arriskutsua dela, eta guk, dela 3 urte aurkeztu genuen dokumentuan esaten genuen, doakotasunak
herritarrak ere bete behar ditu gauza batzuk, baldintza batzuk. Gure proposamenean agertzen zen gutxieneko asistentzia maila bat, eta gero gure proposamena zen euskalduntzeko ordu kredito sistema bat martxan jartzea administrazioan dagoen bezalase. Alegia, ez izatea ad infinitun, laguntza bat mugagabea. Alderantziz, gu muga jartzen genituen, gaur egun ez daudenak. Gaur egun pertsona bat egon daiteke 8 urtez B bat ikasten, eta administrazioek laguntzen diote. Hori ez genuen esaten. Guk esaten genuen horri ere muga bat jarri batzaiola, benetan diru publikoa behar bezala kudeatzeko, diru publikoa zaila gara. Baina, horiek nore batean dira xehetasunak eta inkluso detaileak izan daitezke, azken finean esaten dugunean norabide aldaketa eta marko juridiko berria da, egitura hori diseinatzea, eta horren diseinuan parte hartu behar dugu herri ekimeneko euskaltegiok, erakundeek, euskararen lurralde guztietako ordezkariok egon nuke horretan, ez gara hutsetik abiatuko. Horrekin ez dugu planteatzen prozeso bat, ez da zenbat urte irango duena, baditugu pausu asko eman da horretik, eta nahi izan ez gero azkar xamar egin zitekeen. Ez dagoela hori diru baliabiderik hori egiteko, gaur egungo egoeran, badakigu, beti daudea momentu txarrak, baina izaera aitortza hori beste egitura batean jasotzea, eta beste finantzazio mota batean, modu finantzazio sistema egonkor bat, urtean hitzekoa, ez urtez urtekoa. Gauza horiek definitu daitezke, ez dira da astea, eta da borondate da inertzia hori aldatzea. Behin-behinekotasun egoera honetatik, beste egoera batera pasatzea. Ez dakit, funtsi gora bera azaldu dudan, ez nahi dugu. Ni beste, lehen atera da gauza bat, atera diran bi ideia, eta ja, ez dakaten beste korotura, baina sekretari horri pizkate tirakaitea gau. Aipatu duzue, euskaltegiek zuen funtzioa, ez dela hori kode hori eskaintzea beste barik, zain dute, besteok frantsesa edo inglesa edo alemanera ikasagoten moduan. Eta zuk horren aipu txikia egin duzu, eta daki gai ez daitekela bizkat, eta hori nola ustartzen da egiazta gintza zera horrekin. Alegia, aipatu duzuen berezko funtzio hori, eta uste du gainera garrantzitsua dela, ezagutza unibertsalizazioaz ari garenean, hizkuntza gutxitu baten ezagutza unibertsalizazioaz eskarelari gure helduek ingelesa ikasizaten munduan zehar ibiltzeko, alegia gero hori ekarri behar da hizkuntza gutxitua dagoen kontestu inguru batera eta bar. Lehene, aipu bat egin duzu, Joserra badakit, aurrez badakit, hori izaten dela, askotan ezakit burua ustea deitu edo galdera nola ustartu daiteke hori edo zer egin behar da horrekin? Bai, egiazta gintza, zari gara, ikuspegi akademikoaz, ez da gehi, ez? Hori da, helburuaren araberako zerbait da, hori ere, ez? Helburua baldin bada, ez? Noraiteko komunikazio gaitasun eskuratzea herritar guztiek, ez? Nik uste, hurbiltzen zaizkigun herritar guztiek ez dutela izaten, ez? Helburu titulu bat, ez? Motivazio instrumental hori bakarrik, ez? Eta iruditzezi gainera askoak ez dutela zertarako ere behar hori, ez? Eta alde horretatik, ez? Eta, laguntza sistema horri lotzea ere, niri akatsa iruditzen zait, ez? Iruditzen zait, saritu behar dugula, laguntza sistema, doakoa izan behar duela, baina, ez? Hor alegina da, ez? Saritu behar dena, eta txalotu behar dena, hori da, ez? Gutxitan aipatzen dugu beste elementu bat, ez? Euskara heldutan ikasi duenaren alegina, bai, askotan dirutan eta denboratan, ez? Alegin hori, ez? Txalotu beharra eta horren aitortza, ez? Baina iruditzen zait, bai, ez? Izan dela joera hori eta badela joera hori, ez? Edo kurrikuluna eta ez dut deus kurrikulun bateratua osatzearen kontra, ez? Baina kezka horiek kurrikuluna eta egiazta gintza, niri gogora ekarri didate eta barkatuko didate, bai, garairi beltzenean UPN-ek, ez? Zituen lehentasunak eduen euskalduntza alfabetatzean Nafarroan hoietxe ziren, ez? Kurrikuluna diseinatzea eta egiazta giriak. Nik uste bezalako planteamentua behar dugula, iruditzen zait, eta gozabide izan behar duela hizkuntza ikasteak eta giltza, herri honen atea irekitzeko eta gozatzeko bidea, eta horrela planteatu behar dugula. Nik egiaztatzegintzarena, gaur egun kezkaz ikusten dut, egiaztatzeko eskumena izatea izan da, nolabait euskaltegion aldarrikapen bat. Azken finean, irakaskuntza arautuak hoixe bera egiten du, eta guk ez genuen eskumen hori. Gogoratu behar da, 2000 eta,
ondela gutxi arte, ondela 20 urtera arte gutxi bera, helduen euskalduntzean, euskaltegietan euskaltzen genituen pertsonek hezkuntza sailean eskuratu bat zutela agiri bakarra. Ega izan, edo hezkuntza eskolako agiri izan. Alegia, ari ginela, herritarrak euskalduntzen autonomia erkidegoan departamento batetik, kultura sailetik, alegia, baina gero titulak ematen ziren hezkuntzatik. Hor, nolaiteko eskizofrenia bat, hori bere ganatu du kultura sailak, nolait euskaltegiok gure ganatu dugu tituluak, euskara agiriak emateko eskumena. Ondo dago hori, berez ez dago aizki, baina kontua da horrek leku desegokia hartzen duenean prozesuan. Gaur egun, nire ustez oso iritzi personala da, egoera nahastu edo kutsatu duena izan da egiaztatze egintza zerbitzuaren finanziazioarekin lotzea. Azken finean zeharka, baina zuzenean, ari gara zerbitzua finanziatzen, zerbitzua, ez nahiz euskal ikasleaz ari, hainez, zerbitzuaren finanziazioa ari gara egiaztatze egintzarekin lotzen. Alegia, administrazioak, Jokinek esan du, ez du autonomia erkidegoan, ez du 165 inguru finanziatzen du zerbitzua. Gainontzekoa ikasleek ordaintzen dute poltsikotik. Hor da gau ja erronka bat. Baina legez, debekatuta dago, urteroko dilaguntzetan, 170 gorako finanziazioa egitea. Horregatik izaten dugu marko berri bat behar dugula. Ja, berez muga dago 170ean. Inoiz, diru publikotik gehiago jasoko bagenu, itzuli beharko genuke. Hor dago muga bat. Horrek behartzen ditu ikasleak matrikulak pagatzea. Asko gainera, diru pilua. Horren urtero ikasleek. Baina, ikasleek gero zama hori arintzen zaie maila gainditzen badute. Horrek, besteak beste, diskriminazioak har lezake. Alegia, herritar batek ez badu titulurik nahi, zergatik ezin du diru laguntza publiko bat jaso euskara ikasteko. Hor, ez dakit, ja, zartzen gara leku igual, baina berez, nahaztu edo desitxuratu egin du egoera egiaztatze egintza finanziazioarekin lotzea. Egiaztatze egintza hor dago, ondo dago, da gure lanaren atal bat, erabilera, guk ez dugu irakasten, euskara irakasten titula gainditzeko. Ezagutzaren helburua ez da egiaztatze egintza, da erabilera. Titula lortzen bada, ondo, guk esan dugu ezagutzaren beharra sustatu behar dela, eta hori da modu bat beharra sustatzeko. Ez gaude horren kontra. Baina bere tokian, eta bere lekuan, eta hiperdimensionatu gabe. Horan, egiaztatze egintza ondo dago hor, baina gaizki dagoena nire ustez, eta askoren ustez da, hori lotzea sektorearen, zerbitzuaren finanziazioarekin. Azkenean lotzen da. 130 ikasle pagatzen dutena, neurri handi batean, titula lortzearekin lotuta dago. Beraz, zerbitzuaren finanziazioa ari gara horrekin lotzen. Beraz, egiaztatze egintza bale, helburu bezala, aukera bezala hor dago, baina finanziaziotik kanpo gomarko luke. Eta titulok emateko sistema, nik uste, momentu honetan dugun egoera ez dela bat ere normala, iruditzen zait, ez? Ugaritasun, bide ugaritasunaz ari naiz, ez? Nintzen dakit, ez? Ega mailakoa edo ze bat mailakoa, ez? Aurreko batean aritu ginen, ez? Hori lortzeko bideak zein diren, ez? Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere bai bakarren bat, ez? Madrilgo hizkuntza eskolan esate baterako, eta, ez? 15 edo 16 bide. 15-16 azterketa ezberdin, 15-16 deialdi ezberdin, 15-16 aztertaile talde ezberdin, 15-16 irizpide ezberdineko azterketa. Eta horretan bat nator, gaur interesgarri iruditu zait, Jokinek horren inguruan esan duena, eta horren premia ederra badugula iruditzen zait. Hori, eta beste bat da, benetan ze titulu behar ditugun, eta horretan ere nik ustez, soiltzera jo beharko genukela. B-bikoa, C-batekoa, C-bikoa, ez dakit ez, eta gogoeta egin horren inguruan, eta sistema razionala. Askotan, nahasi eginda administrazioaren kezka, eta nik ulertzen dut administrazioa kezka izatea, azken batean lanpostua betetzeko titulazioa eskatzen du, eta hori, eta sektorearen kezkarekin. Eta nik uste gure helburua beste bat dela, nahiz eta hori ere landu, beste bat dela. Titulu bideak lortzeko jendea prestatu, nik uste dut gure kezka nagusia beste bat dela, iztuna lortzea. Eta hor, gertatu da nahazketa hori, nik uste gertatu dela, eta ikasi beharko genuke egindako akatzetatik. Eta ez bere horretan ez kopiatu. Ja denbora gaina etortzen ari zegu. Azken hausunak eta bainago bai, lehengo maingurura galdera hori bideratu duelako ikusle batek, eta oso laburtan nire interesgarri iruditzen zait. Bera galetzen zuena ber,
agintaria zein den gaur egun helduetaten motivazioa, zein izaten den motivazioa, eta alderik egon den, bakit hor ere beste zera beharko genukela, gero hitz egin dalako ezagutzeko beharra sustapena oso oso lodiarekin, gero minutu bat ere eskatu behar dizuet azken gogoetatxo bat egiteko. Oso labur esan behar bada, ze honek bai emango lukela ikerketa oso bat egiteko, orduan nik esango nuke motivazioa ezberdina dela eta izan dela urtetan toki batetik bestera. Ez du zer ikusirik administrazio ezberdinei dagokionez adibidez, EAen ikastea edo iparralden ikastea edo Nafarroan ikastea. Herrialde berean ere toki batetik bestera alde ikaragarriak daude, orduan motivazioa ezberdina da eta izan da beti, nire ustez, tokiaren arabera, eta zonalde batzuetan agian motivazio instrumentala agian igo da pixka bat, lehen esan dugunagatik, agian egiaztagintzak ere horretara bultzatu du jendea, ez dakit titulo bat izatera, eta orduan motivazio hori aldatu da edo. Baina, oso ezberdina, toki batetik bestera, eta iruditzen zait ere azken urteetan jendearen perfila, jendarteak egoteko moduak eta aldatu direla, eta horrekin batera motivazioa ere aldatzen joan dela. Esan nahi dut, ez da euskararen kontu bat, ez da jendartearen bilakaera bat. Eta horre aldaketak egon daitezke, baina nik ez nuke, nik uste dut ezin dela laburtu hitz batean. Hausartegi zain ezagian, baina badakaguia, hain esapuntatzen urrengo jardunaldiei begira, segurazki helduen euskalduntzeak, eta guk ere izaera estrategiko hori eman behar badiogut, eman behar bazaio, seguramente gaia izan beharko du helduen euskalduntzeak. Egia da, esan bezala, ordua gainean dugu, gauza asko datu dut, marko berria, paradigma berria, marko berri horrek bi ardatzak, zerbitzuarena, azkenean zerbitzua da horre jarri behar den ardatza. Eta minutu erdian, minutu erdi bana, zuzen esatearen, ze erantziko zenukete? Nik hitz batzagatik aipatuko nuke ausardia. Nik uste dut instituzioi ausardia eskatu behar diegula aldaketa hauek egiteko. Aldaketa hauek behar dute batetik dirua, argi dago. Baina bestetik aldagai politikoa ere badago. Adostasun politikoa, adostasun zabala, behar da, hortarako eta gizartean eragina izango du. Argi dago, politikoek ezin dutela eozen gauza erabaki gizarte oso kontra badago. Argi dago, adostasun politikoa behar dela, soziala, dirua behar da, jakina, baina ausardia, marko, egitura, hau, benetan indartu nahi baldin bada zerbitzu hau, ausardi politikoa, aipatuko nuke, pixka bat. Bai, eta ni, gehituko nuke, hitzetan, jarreretan, zeatan, gero eta hurbilago sumatzen ditugula instituzioak, momentu honetako instituzioak, iruditzen zaitez, doakotasunaren konzeptuaren inguruan, aurrera pausoak egin ditugula, eta, hau 5 urte, aipatu ere, zenbait horietan aipatu ere egiten etzen konzeptua zen doakotasunarena, eta instituzioek, bere egin dute konzeptua, gero ja horren xehetasunetan badira aldeak, dudari gabe, nik uste horretan, eta urrengo pausoa marko berriaren iruditzen zaitez, Euskal Herri osorako, ez delako marko bat osatzearena, baina 4-5 urte barru, hori ere bere egin dutela esateko moduan gauden, eta gainera praktikan martxan jarria dugun, eta horretarako, Isidro gaipatu den ausardia politiko hori, ezinbesteko izango dela ez dut dudarik. Bai, nik bukatzeko gehituko nuke, testu inguru gogor batean bizi garela, pandemia honek ekarri duen gonezarekin bizi garela momenturo, eta
aipatu dugun marko berri eta zehatz batek horretan ere lagunduko lukela. Besterik ez. Ados, eskerrik asko iruditzen zaite, gauza interesgarriak atera direla, interesgarriak atera dira, gure aldetik prestutasuna hemen aipatu diren proposamen horietan lan egiteko, eta guri dagokigunez, edo usagintzatik, eta usagintzako bilgune izan da, eta zuekin, eta ez bakarri gure bazkidekin, besteekin ere, aurrekoan egin genuen bezala zedoakotasunarekin, buruat honetan sakontzeko, azkenean, esan dakoa, aukera, une egokia ikusi da, instituzionaletik ere, badaudela tresnak, orain jokatzen dugula, ez da, orduan, ikusten dute, elementu hori atara beharko genukela, ondorio bezala, gaurko maingurutik, bai honetatik, bai aurrekoetatik. Tantzulehoi, beste barik, oain 3-4 minutuko etena, Jon Egoiri Gozarria izan dugu zain, gure azkena hausnarketa egiteko, iztunez ari garelako, ezagutzen unibertsalizazioaz ari garelako, baina, iztuna baina iztun aktiboak ere beharko ditugulako etorkizuna. Hortaz, pare bat minutu barru berriz elkarri guziko dugu. Eskerrik asko.